izkutuan joen da, enkargatuarekin lana egin, enkargatua tipo ona zan, herri gaztedin ibilitako zerbait, eta ni beste lanik ez dakit, eta dute beste, eta txapista baten laguntzaile jarri zidaten, eta nego nintzen. Hernan polizia gertzen da, momentu baten etxeko larun bata, eta etxeko alabak, dino, Imanol, está la Guardia Civil en la puerta y que te presentes. Eta, ahí va la mar, etxe inguruen polizia toki desberdinetan. Eta norbaitek, ero ez da gipazelan, enteratu ziren, eta nik esan nion, yo, no, el concordato, yo no tengo por qué acompañarnos a ustedes, hablen con el obispo, eta etxean itxi nintuten, baina guarda zibilek atean. Eta handik 3 bat ordura, kanpoko guarda zibilek erretiratu ziren, eta gure ateko ape bai. Eta orduen jarraitu nuen, ez da egun batzuk gehiago lanean, talleres bengotxean. Eta erabaki duen, orduen, zerbait lehenago izen zen, karo. Aita eta amai esan nion, nola konpondu nintzen, ze telefonek ezegoen, ez dakit nola abisatuko nuen. Esan nion, Portugaletera nire aizparen etxera joen, alabaren etxera, eta agertuko naiz ni. Eta joen nintzen niara, eta orduan, apurra tensioa ez. Beste kaldean egon ondoren, eta bazkaldu genduen, eta nik esan nion, nik alde egin behar dut. Oraindik poliziarena geroa, guarda zibile gero etorri ziren. Eta nion esan ez, Hernanin nengoenik ere, eta gero, hilabete bat berandu hau ero, enteratu nintzen amai nerbietatik ospitalera. Eta nik barneratu nuen, izen zen nerekin Portugaleten egon, eta gero, urrengoko gunean. Eta pentsatu nuen, nerbiak eta dute bestean. Bai, txarto pasatu nuen, orduen pentsatu nuen ni, pentsamentu bat auki nuen buruen, persona gandik sortu barik, zugaitzen susterretatik sortu baginen, gure ondorioak inori sufritu eragiteko. Pasatu zen hori, guarda zibilek agertu eta orduen esan nuen. Guarda zibilek alde egin dute, herri gaztediko bazegoen arduraduna, Donostin laguna eta lanean zegoen apaiza ere. Eta orduen berarekin esan zidan, hemen ja hor gelditu dira eta ez dut uste honek ezer egingo dutenik. Eta orduen ja erabaki nuen Durangora joatea. Etxera.